Gaurkoan elkartu gara hemen, bertze behin, aldarrikatzeko Iruñeko auzo guztietan haurreskolak euskaraz nahi ditugula, murgiltze ereduan. Badira hainbat urte honekin ari garela, eta iruditzen zaigu oraingo udal honek halakoak egin beharko lituzkela eta mugimenduak egin beharko lituzkela jendartean egon den aldarrikapen honi kasu egiteko. Aurreskola horretan ez dizuteranen orain kopurua zehazki ez dute gogoan, aurreskola horretan dauden guztiak dira euskaraz egiteko murgiltze ereduan, lehen errandudan moduan. Bertze batzuetan bada aukera euskaraz hitz egiteko bertze bitan, baina hor ez dugu ziurtatzen murgiltze eredua eta guk aldarrikatzen duguna hori da, euskaraz bizi ahal izateko murgiltze eredua, Eta desberdintasun hori, 12 eskola dago Iruñean, 12 eskola kudeatzen ditu Iruñeko udalak eta bakar batean baino ez dago euskaraz, orduan hor oraindik ere zabalpen handia egin daiteke eta iruditzen zaigu orain dela zabalpen hori egiteko momentua, ezin dugu gehiago itxoen. Badaramazkigu urte asko itxoiten, badaramatzagu urte asko aldaketa askorekin eta gaur da momentua honi buelta emateko eta iraultzeko daukagun panorama. Gu udalarekin ari gara, berez beti baikorrak izan gara, atera bere izan gara eta ateratzen ari gara kalera aldarrikatzera, baina baikorra gara eta esperantza dugu guk egiten ditugun aldarriak bere eginen dituela udalak eta horrekin lan eginen duela. Beraiek erran digute lanean ari direla, bihar bertze bilera bate izanen dugu eta espero dugu hor kontatuko digutela zintzuk urratsak dituzten buruan eta honen aldekoak izanen direla.